Kaixo, inau! Kaixo, egunon. Zegur! Ondo, esan berko, pixkat urduri, lehenengo aldia da, hola, kamera batekin pixkat grabatzea atela, ez? Naho dituta, hola, pelkarrizketata, baina ondo bai. Gainera, atzo ezagutu ginean. Bai, hori da. Bai. Bai, ekaien bidez, ezagutu ginean, eta guztua bai. Ekaik aukestu zegoen elkarri. Bai. Eta, bai. Bai, ekaien bidez lagun asko inditute. Bai. Ontan. Ekai oso jatu. Bai, oso jatu da bai. Enau, zagauztara edo nungoa. Ez, ni gaztelukoa naiz, 200 biztanle inguru dauzkan herri txiki batekoa, Tolosaldean kokatzeana, oso jende gutxik ezagutzeu, beti gaztelu bat badago Nafarroko Iruñan ondon dauna eta horrekin haste baina ez gaztelu Gipuzkoa. Ba, ni ama urtez Tolosan bizi hazi eta ez zetakoan. Bueno. Aixuka gaztelua desente jute ginen. Bai? Gaztelu lagogo laguntza. Bai, bi urte arte txikian nintzanen Leagurun bizi izan nintzen, bueno, Txaramako auzoa, Txarama Leaguruko auzoan bizi izan nintzen eta gero gaztelua. Eta nik Tolosa ondo ezautzet, noizbenka jisteko joera aukitze eta bueno, bai. Filosofia? Zogeri filosofia? Ostra, galdera ona, ez? Nolabait bi zergati nagusi bereiztuko nituzke, batetik, ni txikitatik baserri baten bizi izan naiz, eta 10-11 urtekin etxen denbora asko pasatzen duen bakarrik. Gurasok lanen, eta nahi arrebek ez daukat, eta orduan etxen bakarrik joten nintzen. Eta mobila eneukan, ordenadorek internetik eneukan, telebistat asko jota. Baina hartu nun irakurtzeko zaletasuna, eta batez irakurketa politikan inguruko irakurketa txikitatik gustatu izan zait, eta nolabait ikastetxen politika lantzeko ikasgai bakarrenetako esango nuke filosofia zala. Eta hori alde batetik, hor zaletasun pixkat, baina gero batxierreko bigarren urten eukin nun irakasle bat oso ona, asko gustatu zeitena, eta nolabait ere kritikotasuna asko landu nun eta gustatzen zitzaiten zerbait izan filosofia, ez? Porque egia esateko ni beti izan naiz eskolan enez oso ona izan, alperpuntu bat begokat, eta matematika, inglesa eta loko gauzak entzizkiten gustatzen eta filosofia bai, eta esan nun filosofia aukeratukot. Osea, alperazioak, baina tesia egiten zaure, nola jatea hori. Galdera ona, ez? Niko hendik ez dakit oso ondo, porque netzako tesi egiten hasi naiz, lehenko astean hasi nintzen, aste honetan hasi naiz gehien bat, eta bai da gauza bat, oain dela urte gutxi esatezen dian, eta enusin dizuko seguruna, ez? Hortan pixuan dira, seguruna, pixuan 180 ekaik eukigu, asko lagundu iten irakasle bat izan da, eta ekaik animatu zian tesia egitea. Ba, aukete pega, gutxi ezagutzen zaitu baina, pegatzen izu tesia egitea. Nei pegatu? Bai, bakarra izango ze hori esan ditena, porque kuadriako lagun artean aurkakoa, ez? Ez dakit betian nik ezutu jatenak, jode hau nola aiatu atesi egitea eta Baina, guazen gradu garai da, esan ezo instituturik irakurtzeletasuna eta hori zagoeto filosofia ikasteko gogoa edo, baina karrera zebe asko deskubrituko zenuen, ez? Bai, egia esan bai, karrera hasi nun, batxierra bukatu eta seitun, 17 urte nitula, eta egia esateko pixkat garaioetan, ez da unibertsitate hasi, nion enfokatuta
ikasleon bat egotean bezala, ez? Gehiago izaten zen, unibertsitatea etorri, jendeak ineon, eta, bueno, pixkatik hasi. Eta nolabait, graduk eskatzezun euneko enfoke hori momentu hortan eneukan. Bai, neuka zaletasuna filosofia irakurtzea, baina gehien bat zen nire gustoko liburuk eta nire gustoko irakurgaiak irakurtzea, lantzea bai. Karreran aurrera joanela egiteko zen momentu bat nun gradua mailegako lana egin beharko zenuela, zertan oinarritu zinen hori burutzeko. Bai, da, izan zen, nik uste, gradua 4 urtetan inun, eta 4. azkeneko urtea jatu zanen, oraindik neukan ez da argi ez, zen eta zen. Banekin politika duntzatik abiatu nahi nula, baina inoiz ez gustatu izan autore bat hartu edo 2 autore hartu, eta nolabait autoreien ideien sintesi batin eta nire ondorio batzuk ateatzea, ez? Inoiz ez gustatu. Eta hartu nun, ekaiekin hitz egin nun, eta ekaieke dauka idatzita liburu bat, desobedientzia zibilan ingurun, eta irakurri nun eta gustatu intzaiten, ez? Eta ekaiekin hitz egiten, adostu genuen nolabait desobedientzia zibilan hauzia, gaur eguneko ikuspuntu batetik lantzea, eta hola suertatu zen, baina izan karreran zehar urtetan hor ideia bat dukala, ontazin barrun zen, unean uneko erabaki bat izan zen, da horregatik. Baina, autoreek erabili gabe, gai bat haututa esan duzun bezala ondorioak ere aterako zenitun. Zein izan nahi zuke hola burura etortzen zazun ondorio bat. Bueno, autorek, zuk esan ezun bezala, autorek nik referentziak erabili nituen, baina, bueno, ez igual nolabait autore bat hartu, eta autore horren lana, autore horren 50% izatea, ez? Izan zen, autore asko retzian, baina bai nolabait autoren ekarpen txikik aintzat hartzea. Eta ez, autore bat hartu eta autore horren deskripzio bat. Eta orduan bai, ondoriok, esan duzun bezala, ondoriok atera nitun, baina nolabait nire ikuspuntutik atetako ondorio batzuk, ez? Etzan izan autore honek audio eta nik kontraitet edo onartzet edo ez. Izan zen pixkat, lan nagusia izan zen, desobedientzia zibilak gaur egungo testuinguru teknologiko eta sozialen, teknologiaen garatuta dagoen testuinguru bat, eta teknologiak gure bizitzan hainbeste eragin daukan testuinguru baten, nola praktika politikoak kasuntan desobedientzia zibila txertatzean testuinguru hortan. Eta nola desobedientzia zibilan bitartez, aldian lortu X helburu, edo ezin dian ditulako teknologiak adibidez dauzkalako onura batzuk, baina beste partetik bai, teknologiak eragotzin dezake praktika politiko baten ekarpenak lortzea, ez? Zein interesgarria. Bueno, bai. Gero, mastera etorriko zen, ez? Bai, da, gero, karrera bukatu, esamarra daukat, karrerako azkeneko 4-5 hilabetek izan zian pandemia etorri zanen, 2008ko martxoan, okerrez badimana, 2. asten. Bai. Eta hor pixkat eukin itun ere dudak, ez? Etxetik egin behar izan itun ikasketak, horrek nolabait motivazioa jetxizian. Porque nahi gustatzen zaiten fakultate etorri, eta bai, denoi bai, pentsatzet, baina nahi gustatzen zaiten fakultate etorri eta giro hortan
giroi gustatzen zaiten, orduan etxetik egia esateko zailagoa entzun zaiten, ez? Eta, karrera bukatu nun, eta, ikasgaia bukatu nituen, eta gero ekainenez iraien presentatu nun master amaierako lana. Eta, kaiek beak animatu zian nola baite masterreita, esan ziten Josia Zurmendi katedra zehola, eta, apuntatu proiektu bat bihali, eta baldintzatakoa da euskera zitea, ez? Eta masterra da erderaz, eta kanpotik datozte, jende asko datozte kanpoko herrialdetatik, eta orduan euskaraz hitz egite genunak, ia klasen erdia ginen. Eta animatu nintzen, mantziaten Josia Zurmendi katedrako beka, eta hori izan zen, nola baite, zergati handi batez, masterra ikasteko. Mastera amaierako lana ere iritsi beharko zuen uneren batean ikastutearen amaieran, zeren inguruan egin zenuen edo tesareko gaia berreskuratu zenuen edo beste gai bat edo. Ez, nun TFG-ko gaia berreskuratu, eta hemen bai azkeneko, masterreko azkeneko 2 hilabete arte dudatan neukan ezer argi, ez? Zein, neukan ideia bat, argi neukan hasteko bekaiekin egingo nula masterramerako lana, eta neukan ideia bat, nolabait nire bizitzako bi esparru nagusik lantzen zituen lan bat, batetik dela filosofia eta bestetik musika. Ni oso musika zalea naiz. Eta nahi nun gai bat, nolabait musika eta filosofia biak gustatzen zituen lan bat, eta ekaiekin hitz egiten eta ekaiebeak esaten ziten, nik musikaz ide asko ez daukat, eta nik enitun ideak oso garbi, eta orduan ingenuna nolabait musika kendu, baino soinuan kontzeptua hartu, eta nolabait lana izan zen, soinuan eraginkortasuna, giza praktika komunitarista batzuk bultzatzen dituen giza jarduera batzuk bultzatzeko, ez? Nolabait giza kooperazioa soinuan birtartez nola erdietsi daiteken horren azterketa bat. Nola soinuak, nola gure burua egituratu eta hori ez bakarrik nola gure giza jarduerak bideratzen dituen. Soinuak asko eragiten dugu egunean, indar handia dago soinua eta soinu musikalak. Hori da. Hainbat neurozientzietako ikerketek eta hori demostratu dute, ez? Bai, azkenen nabaria da, ez? Gizarteen musikak eragin handia daukala, mainstream fenomenoa da, eta nik uste dut gizarteen oso pertsona gutxi daudela musikan eragina jasotzen duenak. Eta asko inkontzienteki. Bai. Musika zai behar da. Gero pensako behar doktora dutzara. Ze musika entzuten duzu? Nik nire buruai ez diot jartzen etiketa bat musika hau entzun behar, edo hau, nik azkenen entzuteten musika da, nolabait lehenengo aldiz entzun, eta barrenak ikutze izkitenak, ez? Berdin du izan euskal kantautore bat, Mikel Laboakadun izan aldun bezala, edo rapeko kanta bat, edo rockeko kanta bat, ez? Nik egunerokotasunen gehien entzuteten genero bat baukat, egia esan, rock musika da, eta rock musikan barne, bai metala, hardcora, holako talde asko entzutetut, eta batez nire talde guztokona Zuta Gar, egunero entzuteaten talde bat da, Zuta Gar. Kaitela albak, ez edo bai, berritxarrak. Berritxarrak egin. Berritxarrak guztoko haukat, Pekau,
Bai. Baina, bueno, zutagar bertxorak hor dago, baina zutagar da nire talde preferentziazkoa. Eta itoko goizabelo, ze ondo abestu. Bai, abestu jo, eta dena da talde bat nik uste Euskal Herrin gutxi baloratze dula, danantzako gutxi baloratze honetzako. Eta zen parizka, altera dituen eta kontzetuak eta zuzeneko. Bai. Doktoretza, egiten edizea, ekaiekin, bai. Zemuz. Bueno, ondo esan barraukat, hasi berria naiz eta egia da pixkat netzako haundia ez dut esango pixkat bitxia dala, porque nina goituta herri txiki baten, nire baserrin bakartasunen, eta honea etorri, eta klaro, Donostitik hasita dala hiri haundi bat, hemen bulego aukitzea, eta hoi pixkat arrotza esango duke gehatzen zaitela, baina ez gustuan nabil, jendeakin oso gustuan nabil. Baina da, entregatu nahi, okero bainago zuzenduria ez umesedez, baina ez dituzu animaliak basariak edo ez. Nik baituten? Bai. Horiek jo, izango azuge eguneko portasuna, pabetea bat. Bai, egia esan txikitatik oitu naiz animalikin, egia esateko ez, baserritar prototipoa da, ardik, behiak eta loko gozak ez, nire kasunez, nire familia inoiz ez da baserritik bizi, eta animalik eukiteunak izan diak gehien bat, kapritxozko txakurrak, atua, potxoka, pollo, kantzarrak, eta bat, baina iz pertsona bat, nolabait animali batekiko tratua eta pertsona batekiko tratua bereizte ez dizutena. Osa, nik txakurrakin nahonen, txakurrakin hitzen iteiot, eta nekin neotea. Doktoretzen eginen alagetatik eskapatu nahi. Doktoretzaka bueltauko beha. Asiberia ezabela esan dugu. Baina zer zure helburu nagusia ia taxi doktoral batean oinarrituta. Zein nire helburu nagusia? Lanana esan nahi zu, honi pertsona bezala? Pertsona bezala. Ostia, galdera ona. Beti lana, baina pertsona bebe bagea. Bai. Egia esan ez dut pentsatu hortan asko edo, pentsatu ez, baina ez daukat egia esateko erantzunik. Bai da filosofia, bai lagundu izan dit gaur naizen pertsona izaten. Eta naiz eta karrera bukatuta enneukan ehuneko garbi filosofia izango zan ere hogi bide. Baina gaur egun tesiakin behintzat hoi posibilitate bezala ikuste dut, ez, hogi bide bezala aukitzea. Eta nolabait ez denei galdu filosofiarekiko daukaten harreman hori ez, posibilitateko aukeretako batzan kapain eta irakasle bezala sartzea, baina ikusten nolabait horrek asko mugatze ziala nire denborantzako. Gehien bat dala, irakasle izateak erresponsabilidadea handiauka, ez? Nei erresponsabilidadea eukitzak beldurra mateit. Eta hortaz aparte ere bai, nolabait filosofia nire bizitzan parte izateko baldintzetako badan nik uste gustua egotea edo sentitzea filosofia jorratzen eta ez obligaziozko zerbait bezala. Irakasle izateak egin handi baten hori dakarrela, ez? Eta orduan tesiakin bilatzetena da, nolabait nire
bueno, nire egunerokotasunan abia puntu izatea, zer ekarpen adiotenin behintzat egin txiki baten, eta hoxe ez. Unibertsitatean ikateako gara, eta musika munduan ere bazabiltza, ez? Bueno, musika mundun, lehen esan deten bezala musikan ere bizitzako elementu importantena edo, gutxinez importantenetakoa da. Eta musika mundun, hain dela 6-7 urte nik uste karrerako, batxiller bin edo baten neonen laguntalde bat baginan, musika gustu ezberdinak genitu narren nolabait ondo konpaginatzen genula musika talde baten kontzertuta juteko edo analizatzeko edo inkluso eztabaida zintzo bat edukitzeko ze gustatzen zaigun musika mota bat eta ez beste bat, eta hortik abiatuta erabaki genuen nolabait ensaiatzeko behatzea. Nik gitarra jotzen nuen, erdi jo saiatzen naiz jotzen. Saiatzen naiz jotzen eta, hasi ginen nola biltzen, bateri bat, gitarra bat eta bajo bat, talde guztik daukaten bezala. Eta, hasieran beste taldetako kantu jotzen genitun, eta gehiago zen ondo pasatzeko jarduera bat. Bai, eta gero ja, aukerak azitzitzezkigun sortzen, ingurutako guk Tolosan ensaiatzen genuen. Tolosan genukan, porque talden bost ginen, baina Tolosakoa zan bakarra, beste guztik kanpoko ginen, Gaztelukoa, Belauntzakoa, eta, aukerak eduki genitun inguruko herritan jotzeko, eta holako udara baten, nolabait erantzunkizun pixkat gehiago hartu genuen, eta zinean ingurutako herritan kontzertu batzuk ematen ez, eta publiko aldetik eta nolabait musikalki ez ginen beste munduko ezer, baina ondo konektatzen genuen publikoakin, eta pixkanaka aukerak sortzen juntzitezkegun ez. Bonberenean egiten edo ez? Bonberenean jotzea ez gaiatu, baina pandemiko bigarren 2008 baten genituen ja 5-6 kanta nolabait gurek ondo finkatuta, eta, klaro, 2008en ez genuen auki aukeraik ez saiatzeko eta ez jotzeko inunez, itxialdian gatik eta horrengatik, eta orduan nolabait prestatu genituen kanta batzuk, eta, kontzertu desente eman genituen aurreko urtetan, ez genuen ia bate diruik bildu, eta genuzkan oso soxa gutxi, baina ikuste genuen bintzat zehozer grabatzeko gogoa zehola, zehozer grabatu genula, eta hola hitzeiten, eta lortu genuen oain Bonbereneak dauka musika grabatzeko estudio bat, baina guk ez ginen horrega jun, baizik eta estudio zarra zana, beste oaingoa berria da, eta lehen zeukaten zarra, eta aukera eman ziguen Bonbereneak, estudio zarra ganan grabatzeko, oso ondo portatu zian gukin, eta estudio zarren hor 3 egun hartu genitun, eta lasai, eta Bonberenean jotzea ez, baina grabatzea egitxe ginen, hori. Ez duzu galdetu, ez duzu esan, nola ezen zuen taldea. Gure taldeak Estarluz izena zuen. Estarluz, bai, gure taldekide batei okurritu zitzen batetik bestea, eta guk taldean zehoze baldin bagen neukan musika jotzea baino gehiago interesatzen zitzegula, ondo pasatzea eta parraitea, eta ez genuen bilatzen nolabait talde bat, ez dakit serioa, baldintza asko eskatzen zituna ez dakit nun jotzeko edo bestea, gu ginen nolabait parrandazalek eta parrandazalentzako jotzen genuen, ez? Urduan bagenekin gure izaeratik abiatuta izenak eba izan behartzula kasi zentzugabekeri bat. Osea, Estarluz, ez dauka esan nahi
Berezko. Hoi da. Nik askotan esan dut, zentzugabekeri asko, agiak zentzurunenak diala, Posible da, posible da. Gustatzen zait, buelta hori ematea. Baina gero, zentzuria zure kezkak, zer kentzen dizu loa mundu kutre eta eder honetan. Gauza asko. Gauza asko. Egia da igual, esan ez dula loak kentzea, nire faio handinetakoa da, oia sartu eta inoiz ez dutela lo hartzen 45 minutu lehenago. Eta egoten naiz nire buruai, kezka nagusik edo eragiten nire buruai, ez? Baina esan beharra daukat, duda, kezka nagusi bat hola erantzuteko ez dauzkat, baizik eta egunean zehar etorte zezkiten... Eguneko gauzak eta kontuak. Bai, hoi da. Eta, ez da gite, azkenen lehen esan dizu, lehen ondo esan dezun bezala, animalikin harreman hori daukat, eta egun baten aldu izan, kezkatuta, ekiz gauzangatik, txakurrak, atua, behorra, edo animalia asuntomatik, gauza oso simple diala, baina kentziatela loa, eta horrengo egun baten derrepente, beste edo zer gauzangatik, ez? Baina kezka nik uste dena dauzkaula, eta ez diala kezka batzuk denboran konstantea dianik, batzuk bai, baina bai kezka txiki asko, eta horiek nola baite kumulo bat sortzeuenen, garrantzi handia daukaten kezka dira, baina erantzuteko ze kezka daukaten, hola, nuke jakingo erantzuten, porque baina igual erantzungo nizuke, eta mendiko 30 minutua esango nuke, ostra, hau, egunero ontan pentsatzen, eta asko inaiz esatea. Eta orduan ez deten nahi erantzun bat, hola. Baina gaurbilako, ni oso entretenituta egon egizela zugagauia zelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko momentua uparitzea batek. Berdin, oparia bintzakoa, ez? Bik partekatu dugu denbora hau, eta ez da egite, nire bai ondo etortzea izkitu olako ariketak, ez? Irikitzeko, harremanak egiteko, eta bar, ez? Poletena da hori. Bai. Bizaleko diego, agur bai, gure ikuslei. Bai, noski. Agur!